Bilbon eginiko agerraldian EH Bilduk argi utzi du bere jarrera. Aurrekontu proiektuari osotasuneko zuzenketa aurkeztuko diogula. Beitialarrangoitiaren ustean Jaurlaritzaren aurrekontuak ez dira Euskal Herriak behar dituenak eta krisitik ateratzeko bide propioa aldarrikatu du. Oso bestelakoa izan da sozialisten jarrera, Patxi Lopezek iragarri du aurrekontuak onartzea erraztuko dutela. Hauek ez dira, sozialistok nahi genituen aurrekontuak, baina Euskadik ezin dezake beste urte bat galdu. Sozialisten kontuak ez direla argitu du, hala ere osoko zuzenketarik ez dutela aurkeztuko adierazi du. Abstenitu egingo direla gaineratu du Lopezek, baina azken ordura arte negoziatzen jarraituko dutela eta baiezkoa ematea ere ez du baztertu. Sozialisten jarrerak poztu du Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, berri ona izan da, logikoa zen, irailean akordio sakon bat, handi bat lortu genuen bien artean. Alderdi Popularrak jarrera kritikoa agertu du, baina aldi berean elkarrizketarako borondatea erakutsi du Iñaki Oyarzabalek. Y nosotros estamos manteniendo y queremos mantener una actitud crítica, pero también constructiva. UPyDek osoko zuzenketa aurkeztuko du.